okamen bai, printzipio labanera biltzen, bukatzen baldin badugu eta bukatuko dugu abia da honetan mundua porrotea bialtzen ez dugu behar izango jainkoari errua botatzen bai, gure gauza gara eta bihurtu gara ba, benetan ba, basapiztiak eta depredadore batzuk gure mundurako, gure baliabidentzako eta gure guztiarentzako, ez da, erlijioa ez da behar horretan. Kriston bakeak maten dit jakitea unibertsoa horren zaharra dela, eta lurra horren zaharra dela, eta gu horla lurraren bizitzan, eta pa txiki, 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 txiki baka. Horla, lurrari bosta jola zer gertatzen zaigun guri espezie bezala. Lurra aurrera egingo du bugabe, horra errekuperatuko da, gu existitu tagero, claro, eta hau planeta bat besterik ez da, nino torrela unibertso haundi, haundi, haundi batean, claro, gure planeta da eta guretzat importantea da, baina gu geu ez gara importanteak. Guk eraiki dugun gizartea, horrela, nola bait kontrolatu behar dugu ze, orain, kontrolatu gabeko esplozio demografiko eta dana lurretik hartu eta ez kontutan hartu ea ze konsekuentzia egon daitezken, hori gure errua da, guk geuk egindako kalte bat da, baina guk geuk ez gara beharrezkoa historio honetan. Bai, azkenean, bueno, porrota ezin bestekoa da, eh? Ezan nahi dut, nahiz eta geologikoki edo astronomikoki, baina azkenean porrota ezin bestekoa da. Hemendik 200.000 milioi... Bai. Urtetan... Lurra ez da egongo. Lurra ez da egongo. Ja, lasaiago geratu naiz. Etorkizunerako galderak. Jakin dezaten, ze puntutan gauden orain eta zeintzu diren oraingo eztabaidak, ze perspektiba hori berehala galtzen da. Zein dan, belaunaldi bakoitzak buruan izan dituen eztabaidak eta buruan izan dituen galderak. Nik uste dut, horrela, zerbait esan lagoan nieke, ba, pazientzia izatea gurekin. Barkamena. Barkamena eta pazientzia, mesedez.